Egunon, horremizi eskerrak eman antolatzaileei, gonbidapenaren gatik. Eta bai, egia esan, zail izan zaite hau zer prestatzea, zaila, erreza da, zaila da. Zer luzaz idatzi dut eta itzein nun, hobeto esan da, bere garaian gauza hauetaz, eta ordunen nun nahi aurretik idatzia errepikatzeik edo berresateik, eta orduan zozer berri prestatzekotan, niretzako berri behintzat, eta pentsatu nuen kaleidoskopio antzeko zerbait egitea, foruen eta foruekiko tradizioak, mitoak, ideologiak, portaerak, gauza luzea baita. Eta ikusi nuen, zabaltzen ari nintzela, eta posible litzateken aukeratutako argazkiak lehenbizikoa behintzat ikustea. Ni asmoa zen, irudi honetatik hasi, Fernando Katolikoak Gernikan zina eginez. Ondoren, 1982 urtean, Juan Carlos erregea etorri zanin, hemen Gernikan ere hor beste irudi bat zer gertatu zen, bestelako ikonografia gertzen da, eta hirugarrenez hemen autonomia hontako lehendakariak, bat falta da, Ardanza falta da, eta orduan, hoien inguruan, irudi hoien inguruan, zerbait egitea. Eta lehenbiziko irudian, fijatuko naiz mintzaldi honetan, zen luze guten baita alde batetik eta bestera. Baitare hau kontestualizatzeko zuzenbidea, ohitura, berrigintzak, honetan, hiztegi pixkat ikustea, ezta? Titularen izenburuaren, mintzaldiaren izenburuaren arabera baditugu ohitura, nortasun, herri, adierazpena. Berba hoien esangura antropologikoak eta arruntak begiratzea komeni litzateke, ustez. Eta hortik hasiko naiz gaian sartu baino lehenago. Egia esan, nik eguneroko, bertoko lanian bi hitz ezagutu ditut, bi toki desberdinetan, bata usadioa eta bestea usantza, ohiturare entzuna dut bait. Eta zer nolako definizioak argitzen ditugu. Euskaraz adorez definizio hiztegi bizitza modernorako hitzak titulo daramana. Esaten du, ohitura kostumbre bezala ulertuta. Euskaraz ohitura kostumbre tradizio da, beste hizkuntzetan bereizten baitia, eta orduan bereizketa hori importantia baita kontutan hartzea geho zer esaten dugun. Orduan definizioa, gauza bera eginaren eginez lortzen den jokalegea, eta jokalegea men, jokaera, jokabidea, aldez aurretik ezarritakoa betetzea, zentzu horretan. Tradizioa, ahoz naiz idatziz belaunaldi, antzinatik datozen historio, ohitura, erlijio, doktrina, literatura eta hizkuntzaren ondarea. Hemen ere, euskaraz dagoen liburu hiztegi horretan. Beste baten, Nueva Enciclopedia Larousse, esate baterako, ematen du zuzenbide kutsu bat tradizio hitzari, eta esaten du, komunitate batek zuzenean ezarritako arau edo pauta juridiko multzoa
jardueraren, erabilaren edo ekintza konstante eta errepikatuen bidez. Eta baita ere, hiztegi honek zentzu soziologikoa ematen dio hitzari, edo jasotzen du testuan. Gizarte talde baten barruan aurrez ezarritako eta nahitaiezko jokabide arautzat hartzen duen portaera kolektiboa. Importantea litzateke Frantzian o frantsesez lakotum hitz erabiltzen da zentzu juridiko baten eta halako hiztegi juridiko baten frantsesez idatzia eta euskaratua esaten du lakotum etengabeko erabilera dutela dioneko pertsona talde batek espontaneoki hartu duen arau multzoa da. Laruz hiztegi hartzen baldin badugu, erdaz bertsioan esaten du, herri batean, gizarte talde batean erabilerak ezarritako jokamodua. Bigarren zentzu bat, zuzenbidearen iturrietako bat erabilera orokor eta berrepikaturik eratorrita. Eta zeinaren autoritatea guztiek aitortzen duten, baldin eta lege baten aurka ez badua. Orduan agertzen zaigu estatuaren eta ohizko zuzenbidearen zea lehia o zea harreman bat hor. Eta hirugarren zentzua, herrialde bateko ohituren bilduma. Labur bilduz, hemen aurkitzen dugu hiztegi arruntetan. Gizarte eta kultura arauak, talde batek historian zehar modu naturala edo autonomo batez berentzat hartu dituztenak. Kultura arauak, gizarte eta kultura arauak. Beraz, errepikatzen eta transmisio ideiak dira nagusi. Baina zentzu honetan, denboran barrena etengabe errepikatzen diren jokaerak, portamolde eta portamolde jakinak erakarriz. Hiztegi antropologikoetan begiratzen baldin badugu, bestelako gauza batzuk aurkitzen ditugu. Esate baterako. 60 conceptos clave de la antropología cultural liburuan, 1980 urtean argitaratuan, napar batek idatzea Angel Agirre Baztan antropologoak. Hor, liburu horretan ez dugu ez tradizion, ez kostumbre hitzak aurkitzen, ez ditugu. Zea hitz zarrera zonbaitetan agertzen da erlazionatutako terminoak. Eta horietan ere ez tradizioa eta ez ohitura hitzak ez dira aipatzen. Beste hiztegi bat, inglesez 1986 urtean argitaratua. Encyclopedia of Social and Cultural Anthropology. Hemen ere, tradizioa ez da definitzen. Nahiz artikulu pilo bat agertu, antropologia zer den, konzeptua zer den, tradizio hitza ez da agertzen. Beste liburu baten inglesez, hau 4 urte lehenago argitaratua, Companion Encyclopedia of Anthropology, Humanity, Culture and Social Life. Hau ere biak Londresen argitaratuak. Hemen ere ez da agertzen, ez tradizioa eta ez kostumbre hitzik. Orduan, hor badugu zerbait. Halare, hirugarren untan, index izeneko esparruan, hor bai agertzen dela tradizioa, hor zenbatuta testuan zehar nun agertzen den. Baina ez modu zea definigarri bizarra, bezik eta hitza erabilia zehortan. Eta la Enciclopedia de las Ciencias Sociales irikitzean gauza beratxoa dugu. Badugu beste liburu bat, Diccionario Akal de Etnologia y Antropología frantsesez lehenbizi idatzia, eta erdaratua Madriden,
eta Pierre Bont eta Michel Isart antropologoek idatzia, eta hemen bai badakarte tradizio hitza, eta bi orrialde dun artikulutxoa gainera idatzita. Eta irakurri behar ditut bi pasarte, ze importantia dira, guain zesatelari garen honekin ondoratuz. Hasierako parrafoan zezaten du. Tradizionalki, iraganetik orain aldira dirauen zerbait bezala definitzen da tradizioa. Nun, transmititzen baita eta eragiten baita. Eta jasotzen dutenek onartzen baitute. Eta aldi berean, belanoldi, transmititzen baitute. Eta erdial segitzen du artikuluak, eta badator beste zea parrafo bat, hau bai dela importantea, gero azaldu nahi dudana kontutan hartzeko. Eta honela dio. Edozein mitologok jakin badaki, historio baten bertsio bakarra ez dagola, baizik eta hainbat eta askotan oso desberdinak. Eta edozein etnologok genealogia desberdinak biltzen ditu, eta erritualetara joaten da, zeinak inoiz zehatz-mehatz errepikatzen ez baitira. Neiz eta aldiro berdinak direla esan hori den. Hala ere, inoiz ez dira entzuleak edo ikusleak desberdintasun hauen aurrean asaldatzen. Haientzat beti da mito bera da, zeremonia bera. Errepikapen zuzena ez da nahi eta nahi ez fidela, ez dago berdin errepikatu behar den eredurik. Errezitatzaileak edo liturgia buruak gogoratzen duena ez da gauza literal bat edo inposatutako keinu kate alda ezin bat. Multzo eta bilduma baten egitura orokorra da. Sormen mota bat onartu ez ezik, sormena bera eta sustatzen duena. Orduan, hau abia puntu bezala. Eta laburtzeko ohitura eta tradizioa horren aurrean zer dugun ikusten dugu. Errepikatzen den gertakizuna eta gune jakingarrietan errepikatzen den zerbait hori noski, giza gertaera da kultur jazuera izaten da. Ohitura hitzak berez badu zeintzu sozial bat. Baina badu baitare zeintzu kulturala. Errepikatzen diren gauzen multzoa da, praktika sistema bat. Baina praktika horien kognizio sistema ere bada, alegia ezagutzen ulerpenen sistema bat da. Interpretazio edo endelegatze sistema bat. Ohitura sistema batek, tradizio izena daramakiogunak zeintzu kulturala badu. Eta badu baitare zeintzu juridikoa, zeintzu normatiboa. Batez ere, zuzenbide, erderaz konsuetudinario, edo eta frantseseraz lakotum, deritzazkiguna konsuetudinario, konsenso, erro latina bera da, eta beraz adostasuna, hor badago, denon artean adostasun bat. Nolabaiteko gizarte hartu eman horizontalean, adosturiko portaerak eta tokian tokiko instituzio politiko juridikoek, zaintzen dituztenak eta portara horiek, beraz, zeintzu juridikoa badugu hemen. Hiru zeintzuok elkarloturik daude, eta testu inguru historikoaren eta zein politikoaren arabera, gerta daitezken loturetatik, nortasun kultural, sozial eta juridiko ezberdinak azaldu ohi dira begistara. Orduan ze ikusi dugu, antropologia moderno bihurtzen den heinean, badirudi tradizio terminoak hasieran hartutako
kategoria esplikatiboa galdu dula. Alegia, ez egitan tradizioa esplikatzen zan zer zan, eta oaingo iztegi moderna hauetan tradizio hitza ez da agertzen sarrera gisa. Lehen zuen kategoria esplikatibo hori bazterrean gelditu omen da. Esplikatzaile abiapuntu ontologiko batetik esplikatua izan beharreko arazo epistemologiko izatera iraganez. Orduan, errealitate ordenatzaile, orobiltzaile, deskribatzaile, zehatza baino, tradizioa azalpena, berezko azalpena, azalpen konstruktibo de konstruktibo, behar duen kategoria intelektuala dugu orain. Orduan, arrazi gaur dago. Zer dugu hemen? Irudi kaleidoskopiotik abiatuta, ideia hortik abiatuta, az gaitezen Fernando Katoliko Gernikan 1976 urtean, etorritako bidai horretan. Irudi hau, Francisco Vázquez de Mendietak 1909 urtean Honduriko pintura da, eta Julio Caro Barojaren ustez Brujasen zegoen beste pintura baten irudiko osatu zuen. Hau historikoki begiratu behar da, kronisten begira, baita ere etnografiatik. Julio Caro Barojak irudi hartzen du etnografiari begiratzeko. Eta Barojak dionez, etnografiaren ikuspegitik begiratuta irudi hau oso kuriosoa da. Eta honela dio, deskribapen txiki bat egiten du momentu baten, honi begira jarrita, eta honela dio. Erregea erdian agertzen da, estalpe baten azpian eserita, aritza atzean duela, aritzaren bi aldetan ilaran bizkaitar handerak daude, adardun burukuekin, eta beste estilo batzuekin. Aurrean ere, bi bandatan leinu nagusien buruak daude, eskutuak eta beren ikurrak eskuan dituztela. Pintura hau askotan erreproduzitu dena eta historia nahasia duena. 1909 urtean margotu zela dirudi, nahiz eta oso arkaikoa izan. Dio. Vale. Orduan, irudi hau lau ikuspegitatik begira dezakegu, antropologiatik lehenbizi, zeina bera, ordean, tokia, bildutakoak, zeina egiteko, erabilitako hitz formulak, kronisten eskribuak, baita ere ikuspegi soziologikotik, alegia leinuak, estamentuak, gizarte feudala, eliza, eta baita ere ikuspegi juridiko-politikoa hor agertzen da. Bizkaia, garai hartan txikiago zan, eta zuhaitz juridiko gehiago baziren Gernikakoa baino. Beraz ikusten baldin juridikoki etorrera hau, Bizkaia oain territorio historiko ez dela esan da markauta dago, eta beste komunitate politiko territorial badago, eta argazki horien arabera hori landu nahi izan nuen, baina ez dugu landuko gaur, baina hori kontutan hartuta. Eta errepresentazioa bera, eta kuadroren estetika. Eta honetatik abiatuko naiz pixkat. Denbora kontsultatu behar dut, nola gabiltzan.
Errepresentazioaren estetika, hemen. Barojak, zapi, txano, adardun hoiei begira, gauza arkaikoa dela. Eta kultura hori, noble dama, o andere nobleen janzkera dira, beraz, herri kultura, pixkat dudan dago, herri kulturako janzkera arruntak garai hartan hoi ziren edo bakarrik ospakizunetarako eta nobleziak erabiliak. Orduan, lehenbiziko galdera hemen hau ikusita gaur egunera etorrita. Herri kultura zaharra, arkaikoa, eta herri kultura modernoa. Herri kultura zaharra, kosmogonikoa, Barandiaran Barojaren iskribuetan ikasi ditugunak, eta gaur egunekoak ikusten dugun bezala modernoa, espektakularra, esperientziaren oinarritua, esperientzian oinarritua, estetikan oso oinarritua. Bueno, orduan badugu, Erdi Aroko andere nobleen barruko apainketa, eta badirudi, orduko apainketa, noble hori, oraingo herri kultura dela, holako kategoria pasa dela. Herri txikitako ospakizun ohizkoetan, tradizionaletan, hor halako zapi, txano, adardunak, gero eta gehiago agertzen dira aspaldi honetan. Hirietako soinu dantzako espektakuluetan ere bai. Eta errozko euskaltasuna adirazi edo edatu nahi duten filmetan ere bai. Eta adibide bat ezarri nahi dut herri baten San Juanetako bezperako ospakizunean. Herri hontan, herri txiki bat, San Juan bezperako festa, izaten zen, sua egitea, toki askotan bezala, baina etxero egiten zen. Etxe bakoitzak bere egiten zuen, etxe onduan, bere sua. Bere, definizio, karga, rito, mitologia, simbolismoarekin, horta baino, etxero, etxe bakoitzak berea egiten zuen, aparte. 1980 urteen hasieran, hor eskolako gurasoek erabaki zuten, eskolako umeekin plazan su bat egitea, eskolako aktibitatea bezala, eta merienda bat, eta herria gonbidatu zuten. Eta arez geroztik, hola izan da urtero, plazan su bat, eta merienda bat, komunala, komunitarioa esan genezakena, eta normalean, arez geroztik, norberak, bere txean, bere sua egiten du, eta gero merienda ontara, 8 aldin, etortzen da, eta batez ere, gurasoen inguruko giro horretan. Eta hori izaten zen. Denbora pixka pasata, 80. urten bukaeran, 2000an sartuta, hor herri hontan musika, kantatzeko talde txiki bat agertu zen, eta esan zen, kantatuko dugu zerbait baitare, ez da pixka gehiago bestari, bestimendu gehiago, jantzi gehiago jantzteko. Eta ondoko urtean, dantza txiki bat egingo dugu, eta orduan hasi zen kantu txiki bat, dantza txiki bat, parte hartzen, derok parte hartuz. Baina duela 10 urte, emakume talde batek erabakizun, zergatik ez dugu hemen koreografia bat egiten, eta dantza bat, luziagoa, eta orduan pentsatu zuten, holako
zera jantzi tankera hartu. Eta orduan oso jantzi ederrak, zera oial onak, finak, zapiak ere bai, oso estetikoa makillatuta, eta musika ezarriz. Eta orduan, hor agertu da, herri honetan beste giro bat. Badago festa hori, merienda hori, eta gero espektakulu hau. Oso espektakularra, argiak itzalita, zuak piztuta, eta orduan musika erabakiak, eta 35 emakumek parte hartzen duten, eta bi gizonek batak akerbeltz papel hartzen du, eta beste batek sugar. Orduan hemen beste giro bat sortzen da. Ze musika klase da? Euskal musika da, baino melodiak zeltikoa hartzen du, baitare orientalismoaren zentzua hartzen du, baitare gaur eguneko postura zen, yoga, kontemplatibo, meditatibo, naturarekin harremanetan, norberen ekilibrioa, esperientzia, zentzu hortan ideia horren oinarritutako, mugimenduak, dantzak, barnerakoia, komunionia naturarekin, espirituarekin, eta bar. Duela 2 urte erabaki zen ez egitea luzatzen baizan. Ordu erdiko gauza bat zan, eta beti harripika zan, zan sartzen erabaki zuten, deskanso ingo du, atxeden hartuko du, ontan, zen badirudi, hemen ez dela. Baina berriro hartu, holako irudi bat, holako zea bat, irudi estetiko bat, eta ona etorrita, tradiziozko esan dan bezala, oso tradizio berria, berritua. Baina honekin etorrita, aurrera segituz, Euskal Festa estetizatu dela garbi dago, ezta. Ez du lehengo argazkietan ikusi ditugu eta festa junezkero ikusten dugu, gu ere jazten karenean, festarako baitare normalean gauza bereziek hartzen ditugu. Baserritarren janzkera. Nik ikusi dut toki askotan, baina batzutan herriko festa datorrela, kartela, eta nun esaten baita, baserritarren janzkera mesedez jantzita etortzeko. Eta orduan, ikusten baldin badugu Euskal baserritar janzkera festetan denboran zehar leheno blusa, txapela, maoizko jantzik edo bakerozkoak jazten ziren abarkak. Eta oain ja denda berezia badaude jantzia aukeratzeko. Eta oial finak, onak, eleganteak, eta beste distinzioa esaten dena, ezta? Beriztu beharkea, eta duen hortan. Baina, begiratzen baldin badugu, baserritarrak, 19. menderen bukaeran, 20. menderen bukaeran, igandetan nola jazten ziren festako meza joteko, festagunean, jaiegunetan jazkea zein zan, hiriko eredu izaten zan. Txaketa, jaka, zeak, galtzak ilunak, eta alkondara txuria. Beraz, hor janzkera horietan bada zerbait analizatu beharra. Esan nahi dut, festa estetizatu edo edertu eginda zearen transformazio, horretan norren transformazioa modu ideal batean sartuta. Bueno, 19. eta 20. mendeko baserritar euskal kosmologia, mitografia, barandiarane jaso eta jakinarazi zuena ziaro berformulatu da
ontara etorrezkio. Oain batez ere, 20. mendean eta 20. mendean hasieran. Zera, lehenbizi, bir formulazio hau, nola izan da, lehenbizi, umentzako liburu ilustratuetan, eskoletan, ikastoletan, hori zera izan da mitologia elementu horiek, barandean ekarritakoak, berformulazio ikaragarri handia gertatu da, eta dramatizatzen direnak, plazetan eta espektakuluetan. Orduan, eskolan, liburutegietan, euskal telebistan, horietan, hitz impresoen bitartez, liburen bitartez, holako esartu da. Baina baita ere, dantza ikuskizunetan, eta musika kontzertuetan, bakrofestibaletan, badu egun hauetako mitoaroak, fenomeno hori, ezta, nun mitologiak, berauetan, guzti hauetan, espektakuetan, irudi eta arketipo mitologikoak elkarren arteko harremanetan jartzen dira. Aman komuneko narratibak sortzen dira. Eta historio berriak begi bistara ekarriz. Nik bukatzeko, bukatzeko adibide simple bat ekarriko dut, Olentzero eta Mari Domingui. Olentzero, festa hori, territorialki oso besta ospakizun mugatua izan da. Transizioa, demokrazia etorri arte, urte horietan, zabaldu zen euskal performatibitate horretan. Herri osora zabaldu da, errege magoen opari egunarekin leian. Eta azkeneko boladan, honen onduan, horren bazul Olentzero bere san naia, bazitun bere san naiak, beste berri bat jarri zaio, Maria Domingi agertu zen. Beste historia bat badu, eta alkartzen dira batean bi historia horiek. Mari Domingi, Gabon kanta batetik agertzen den pertsonaia da, eta hortik, omen dator, eta orduan pertsona honek, kasualitatez, zapi koniformeak, zapi txano adarduna badu hola irudituta dago. Beraz, bi pertsona desberdinak alkarrekin lotuta, beste izan nahi bat agertuz, festara agertuz eta mitologiara agertuz. Eta hori da, nik hau, bazan nire irudiarekin nekarren azalpena eta panitun buruan beste bi hoiekin, beste kaleidoskopio bat egin gauza diferentetan iraganetik egunera arte, eta zugaitza, haritza, elemento komun bat gauza guzti horiek lotzeko. Baina hori beste egun baterako kontuamen zea da mitologiak eta festa berrik sortzen ari dira, giro hiritarrean ere bai, giro eta gehiago giro hiritarrean, eta bestelako narratibak sortzen ari dira euskal kulturaz, eta batez ere bestelako esanaiak gaur eguneko esanai nagusiei lotuta. Eta, hala uzten dute gero eztabaidatzeko, besteekin konparatzeko, eta elkarrekin zerbait esateko. Eskerrik asko, eta honekin bukatzen.